Parlamentuan egon gara, prozeseko sententzia eta Bartzelonan eta Katalunia osoan egondako protesten inguruan galdezka. Aurrekoan aukera izan genuen zuekin konpartitzeko, izan ere gai librerako tartea eskaintzen diguzue, eta orduko horretan erabaki genuen gure gai librean nahi genuela tratatu prozesaren inguruko sententzia. Orduko horretan salatu egin genuen eta gaur ere bai berdintxo egingo dugu. Salatzea izan ere guretzako proportziotik gaindi dagoen sententzia baita hau ere bai. Hortaz, larri iruditzen zaigu esan genuen, esaten dugu eta esaten jarraituko dugu. Arazo politikoek konponbide politikoa behar dute nahi ala ez nahi. Politika judizializatzen tematzen denak galdua du partida. Eta hori hain zuzen ere da ikusten ari garena. Tematu egin dela Espainia judizializatzen Katalunian kasua eta hasi ziren orain 11 urte. Hasi zen estatuta zepilatzen eta azkenean egin dutena izan da, bertan bera utzi herri oso baten aldarria. Hori egin dugu salatu, baditugu egunak hori salatzen, baino batera larritu egin gara ikustekin Katalunian osoan eta bereziki Bartzelonan ematen ari den egoerarekin. Esan izan dugu geroa baitek egin behar direla baretu gauzak. Badakigu zaila dela eta injustizia baten aurrean amorrua handia dela. Baina hala ere, momentu oso importantea da hau, ongi aski pentsatu behar da zein den eman beharreko urrengo urratsa, eta adimentsuki jokatu behar da momentuotan. Zaila da esatea, seguro baietz bertan direnek esango dutela, ez dela erreza edo ez dela egiten ahal, egin daiteke. Egin daiteke, eta batzuek nahi dute Katalunia ikustea zutan, eta ezin zaie eman nahi dutena. Horren esperoan daude hartzeko bestelako neurri excepzionalak. 155 berriz ere martxan jartzeko, eta ezin zaie eskaini nahi dutena. Baretu egin behar da giroa bai ala bai, baina bestetik ere bai, aurrera egin beharra dago aldarriarekin. Erabakitzeko eskubidea dago jokoan, ez bakarrik Kataluniana, gainontzeko guztiona. Importantea da hori defendatzea, baina defendatzea politikoki. Badakigu, entzun izan dugu egunotan Sánchez, presidentea, esaten elkarrizketa gailenduko duela, eta hitz egiteko prest dagoela. Baina batera, ikusi dugu soilik hitz egiten batzuekin, kanpoan utzita honetan eragile nagusiak diren hoiek, eta ikusi dugu nola generalitatetik salatu duten ez dela telefonoan bestaldean jartzen. Ez da posible. Bada soluzioak eta konponbideak bilatzeko garaia. Eta hoiek bilatzeko asmoa benetakoa bada, jarri beharra dago mahaian, honetan eskua hartzen duten guztiekin. Eta hoiek dira jakina katalanak. Eta batera, estatua osatzen dugun gainontzeko nazio eta herritarrak. Denak jarri behar gara mai berberaren inguruan. Ezin da elkarrizketatik kanpo utzi inor. Konponbidea zein den inork ez daki, baina guk uste dugu konponbidea bilatze aldera ezinbesteko urratsak eman behar direla. Eta urratz horiek besteak beste, esan dudan bezala, mai baten inguruan denak jarri eta politikoki hitz egin. Eta kontu politiko bati, kasunetan arazo edo liskar politiko bati, konponbide politikoa eman. Hortaz, soluzioa, desde logo badakigu zein ez den soluzioa. Ikusi izan dugu, aukera izan dugu denok, mundu mailan ere bai ikusteko nolatan 155 ez den soluzioa. Ikusi izan dugu denok ere bai elkarrizketarako bidea istea nola ez den soluzioa. Ikusi dugu errepresioa ez dela soluzioa. Hortaz, zeintzuk ez diren soluzioak edo konponbiderako bideak argi daukagu. Jorratu daitezen besteak. Jorratu behar dute elkarrizketa benetakoa behar denekin. Jorratu behar da politikan zabaltzen hainbat ate, arazo politikoak agenda politikoan sartzen eta hoiek foro politikoetan eztabaidatzen eta politikoen artean konponbide politikoak bilatzen. Hori
gogotik ez da egin, oraindik edo behintzat geroa bairena buruz ez da egin. Uste dugu, elkar ulertzeko garaia ere badela, eta beharrezkoa dela, honetaz guztiaz hitz egin. Inoiz bakoitza bere kabuz, edo bakoitza bere publikoari begira, baizik eta denon artean, eta arazoa mahai gainean jarri, eta zein den ongi aztertu, eta orduan agertuko dira zeintzuk izan daitezken konponbideak. Bagaude hauteskunde berri batzuen atarian, eta hori somatzen da ere bai. Giroa egindan hasi hainbeste, seguru aski horrengatik ere bai, eta EPEA hauteskundek jarri dute baita ere. Horrelako arazoek edo arazoei ezin zaie epe jakin bat jarri, eman behartzaiek konponbiderako beharrezkoa den denbora guztia. Gaizki gabiltza, baldin eta nahi baldin badugu hau konpondu, kako txartean, azaroaren 10 baino lehen. Batzuek eskatzen dute, behingoz ja sartzea indarraz Katalunian eta egoera kontrolatzea, eskuinak argi dauka zein den bidea, errepresioarena, eta guretzako jakina ez da konponbidea. Eta dena presaz egin nahi dute gainera, hauteskundeak direla eta. Pedro Sánchez ere bai ziurrenera ari da bere kalkulo elektorala egiten, eta hori ere bai larria da. Nik uste dut horrelako kontu bat kalkulo elektoralaz kanpo gelditu behar dela, eta haratago joan behar dugula, edo gai izan behar dugula haratago joaten. Katalunian gertatzen ari dena, erabakitzeko eskubidean inguruan Espainian ematen ari den aldarrikapena eta ematen ari den prozesua, horrek behar du denbora, eta egin behar zaio dedikatu denbora, behar adina denbora, eta ezin dugu lotu hauteskunde kanpainatara. Hori eginez gero, okertzen ari gara, akatsa litzateke eta berriz ere atzera pausoa litzateke. Badira gauzak, legealdietatik haratago eta hauteskundetatik haratago joan behar direnak nahi ala ez nahi. Eta estatuan zer nolako eredu politikoa behar den ezarri. Aintzat hartzeko gu guztion nahi eta grinak eta aldarriak. Errespetatzea aldera, hiritar oron eskubideak, horrek, nahi ala ez nahi, gelditu behar du agenda elektoraletatik kanpo. Bestela, okertuko gara eta aurrera baino atzera egingo dugu. Agerikoa da, azaroaren 10 data hori, hauteskunde orokorren data horrek baduela eragina ere bai nafar politikan. Ikusten ari gara egunotan hainbat tertuliatan, hainbat komunikabidetan, baina baita ere hemen Nafarroako parlamentuan barruan nola horrek, estatuan gertatzen ari den guzti horrek baduen eragina gu guztiongan ere bai. Argi eduki behar dugu, zein den gure papera politikan, desde logo guk geroa bain argi daukagu. Nafarroa aurrera eramaten indarrak batzen egiten dugu lana egunez egun. Baina Nafarroak aurrera egin behar badu, nahi o ez nahi, Madrilek, kasu honetan Espainiar estatuak, errespetatu egin behar du Nafarroa. Eta ari gara ikusten, azaroaren 10 ailegatu ala, gero eta hurbilago dagola, ari gara ikusten nola badiren zenbait indar, Nafarroa erabiltzen ari direnak. Oso modu kaskarrean, oso modu traketxean, eta oso modu itxusian. Hori salatu egin izan dugu. Nafarroa subjektu dela esan izan dugu beti. Eta Nafarrok badugula gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea eta horri ez diogula uko eginen. Hori bera Madrilen aldarrikatzea importantea da. Izan ere, han estatuko gobernu inguru horretan erabakitzen baitira, nahi edo ez nahi, Nafarroan gan eta Nafarroan gan eragina duten hainbat politika eta hainbat neurri. Hortaz, importantea da, hemen aldarrikatzen dugun gauza bera, Madrilen ere aldarrikatzea eta Nafarroa behar bezala ordezkatzeaz gainera behar bezala defendatzea.